gaurkoan mezu argia. Elkarrekin eta borrokatzeko prest aurkituko gaituzue. Greba orokorrak elkarlana sustatu eta ezberdinen arteko batasunaren indarra aktibatzea du helburu. Gure artean baditugu desadostasunak bai, eta horrela nahi gaituzte, bakoitza bere aldetik eta zatituta, baina argi daukagu, banatzen gaituena baino gehiago da batzen gaituena. Guk ez ditugu interes pertsonalak lehenesten. Guk herri interesak defendatzen ditugu, eta eskuz-esku aritzen gara elkarlanean sektore kolpatuekin. Gehiengoen artikulazioa eta borroka beraz, hori da bidea. Mundu berri bat nahi eta behar dugu, bizitza duinak erdigunean jarriko dituen eredu bat. Eta bide horretan bataila asko irabaziak ditugu. Gaur egun ditugun eskubide guztiak horrela lortu ditugulako. Antolatuz eta borrokatuz. Inork ez digu ezer oparituko, eta beraz ezin gara besoa gurutzaturik geratu. Ezer ez egitea ez da aukera bat. Gaurko greba orokorrak garaipen berrien ateak irekitzeko balioko du. Gutxieneko soldata hemen erabakitzeak milaka langileren diru sarreretan zuzenean eragin dezakeelako. Eta baita gu guztion bizitzetan ere. Galdera sinplea da. Euskal Herrian bizi bagara zergatik erabaki behar dute gure bizitzen inguruan Madrilen. Ez dauka ez aita eta ez buru. Euskal Herritarrok gure bizitza, soldatak eta etorkizuna hemen eta orain erabaki nahi dugu. Amaitzeko zorionak goizeko lehen piketeetatik hasita zuen lana eten eta kaleak hartu ditugun mutrikoarrei. Hemen batutako indarrarekin garaipen berriak etorriko dira. Lantokietan, kalean, etxean eta gauden tokietatik jarrai dezagun antolatzen eta borrokatzen. Gora